Ez dut inor ikusten, baina bueno. Bueno, kantatu behar diazue, oze? Zerta etorri gea? Dantzailea. Zerta etorri gea? Bega, ni zain nago, A ver, desastre total. Adi egon, a ver, periodiko agora, mundu guztia, periodiko agora. Ikusi behar ditut periodikoak, favorez. Periodiko agora, bega. Eta dela batea kantatu irazute, bega. Entzunaren min zuzaitugu patroi, zuzen dure oinak, entzirrotan otoi. Eta bera itxo. Hau zan ensaio, porque nik kantatu, Nik niretzako ez dut kantatu behar. Zuek niri. Bestela, zezenak garrapatuko zaitue. Oain, definitiboa ingo dugu. Zuek bakarrik ondo eta bukaeran esan dut gora San Fermin eta dara, gora. Bale? Bestela, banoa. Banoa? Bale. Oain, zuek. A ver. ¡Gora San Fermín! A ver la tos en Cesena, vea. A ver las cachitos en Cesena, ¿qué? A ver, tres.